Aupa zorrontzar maitagarriok, zer moduz? Ia, nik Maio Jenarten berzino bat egingo dutzuet. Kantaren izena ikusiko dira berriz. Nik emondotzet, beste toke bat, aprobetxatute ze garai soro bizitzen ari garen, nik be kanta egin dut apurtxo bet sorotu. Un puquinho brasileiro, un puquinho ritmo brazuka, okei? Hitzak itxaro bordarenak direz. Ikusiko dira berriz, osto berdeak igitzen, erreka idorrak erriz, gerezitzeak lilitzen. Ikusiko dira berriz. Hori dino eskumaik, nahiko garai zoroak onik, baina helduko dira barriro. Garai hobeak, zelan ez. Eta hoen bitartean, heldu arte, trompeta apur bat. Aga! Ikusiko dira laste, muga elkaitzak apaltzen, agian bazter ez bazter, presondegiak zabaltzen. Ikusiko dira laster. Lupeatzen nabi, hemen daukan nire grabadora favoritoa, luperra. Ikusiko dira berriz. Toma! Ikusiko dira berriz. Bueno, zorrontzar maitagarrio, beste bat arte. Agur! Aba!